Santiren eta Josuren hilketak ez ziren kasualitatea izan. Ezker Abertzaleak erregimen posfrankistaren aurkako borroka autu argia egin zuelako hil zituzten. Erregimen posfrankista horrekiko apurketa demokratikoaren aldeko apustu argia egin zutelako hil zituzten. 35 eta 30 urte ostean, esan dezakegu, errepresioak ez duela lortu ez herri hau desagerraraztea, ez eta Ezker Abertzalea geldiaraztea ere. Alderantziz, gure herriak zutik eta bizirik dirau, eta Ezker Abertzalearen proiektu politikoak, independentzia eta sozialismoaren aldeko proiektu politiko hori indartu besterik ez da egin. Ezker Abertzalea ez da indar politiko bakarra haustura demokratikoaren aldeko apustua egiten duena. Gaur, gero eta gehiago gara, askoz gehiago gara, haustura demokratiko horren aldeko apustu egiten dugunak, jotia demarreko adierazpenak erakutsi bezala. Inoiz, baino gehiago gara, pentsatzen dugunak, demokrazia eta justizia agertoki bat eskuratzeko ezinbestekoa dela 78ko erregimenarekiko haustura demokratiko hori, ezinbestekoa dela autodeterminazio eskubidearen gauzatzea eta ezinbestekoa dela errepublika baten eraikuntza. Hemen, Euskal Herrian, baino baita ere estatuko gainerako herrietan. Señor Ortúzar, nosotros no babeamos por ir a Madrid. Vamos a ir a Madrid a tomar el testigo de Josu Muguruza. Vamos a Madrid a parar a la extrema derecha, a arrancar el derecho de autodeterminación de nuestro pueblo al Estado español, a defender políticas públicas al servicio de la gente. Y vamos a Madrid a sacar a los presos políticos vascos a la calle. A eso vamos a Madrid y no a mendigar 4 competencias, ni a velar por los negocios de vuestros amigos del BBVA, de Iberdrola o de Petronor, que es lo que habéis hecho hasta ahora y es lo que pretendéis seguir haciendo ahora. Nosotros, nosotras, preguntamos a aquellos que ahora demandan nuestra abstención lo siguiente: ¿para qué la queréis? ¿Para qué la queréis? ¿Para abordar esa agenda democratizadora, esa opción de ruptura democrática que defendía y defiende la izquierda abertzale, o para continuar haciendo más o menos lo mismo que hasta ahora, pero con guante de seda? Nosotras os decimos que si es para lo primero, estaremos ahí, pero si es para lo segundo, estaremos enfrente. Ezker Abertzalea gai izan zelako frankismorik beltzenari aurre egiteko. Gai izan zelako kare biziari, gerra zikinari, espetxeari aurre egiteko. Gai izan zen hamarkada luze batez luzatu zen ilegalizazio zikloari aurre egiteko. Eta ez egin zalantzarik, Ezker Abertzalea gai izango da beste sektore politiko batzuekin elkarlanean, estatuko gainerako herrietako indar subiranistekin eskuz esku, gure herriak demokraziara eta askatasunera eramateko. Josuk esan zuen bezala, esfortzuak eta apustuak merezi dute. Bidean utzi dugunarengatik, bidean gelditu diren lagunengatik, eta batez ere arrazoia dugulako.